Udalaren ere erosoa da, eta erraza da elkarlana. Nik batez ere nabarmendu nahi dut, hirugarren hitzarmena sinatzen goazela Jakin eta UEurekin. 2017an, okerrez sinatu zen lehen aldiz hitzarmena, eta guretzat poza handia da, hori handi bada, lankidetza bide honekin jarraitzea. Aurtengoa 8. edizio izango da, beraz 3 hitzarmen eta 8 edizio, eta uste dut badala zerbaiten seinale, eta badala posteko moduko gaitik ez. Nire uste dut lehen osan beten bezala, hiru erakundeen arteko elkarlana oso emankorra delako, nik urtero ikasten dut asko, eta uste dut ere jardunaldietara gertaratzen diren guztiak, beraz emankorra, aberatsa eta gainera gozagarria ondo pasatzen delako, eta uste dut ere hori nabarmendu inberra. Hitzarmen honek, gainera beste 4 urterako elkarlana zehazten du, beraz beste 4 edizio gutxieneik bai, eta dakizuen bezala hitzarmen honek ahalbidetzen duena da Udako Euskal Unibertsitatearen eskaintzaren barruan, Euskurbilen Jakin jardunaldiak antolatzea, eta hitzarmenean zehazten da erakunde bakoitzak zer ardura dituen, zer eginkizun ditugun, eta guri, Usurbilgo Udalari, tokatzen zaio tokia eskaintzea, gure ustez tokiaz ari ganean, herriaz ari gea, ez daukagu buruan ikasgela soil bat, areto soil bat, herria eskaintzen dugu, eta guretzako aukera paregabea da, herri unibertsitate hori, unibertsitate herritar hori, bi egunez bada ere gure herrira ekartzea, gure herria horren topagune izatea, eta batez ere baitorrek aipatu duen bezala, ezagutzaren, gogoetaren, jakinminaren, pentsamenduaren, kulturaren artean egiten den uztarketa hori gure herrian gertatza ibiltzat zaitelako, herri eraikuntzan ari garen ontzat, herri gintzan ari garen ontzat, gure udal gintzan ari garen herri gintzan ari garelako, beharrezkoak ditugulako elkarrekin pentsatzen hartzen gaituzten guneak. Ez ere elkarrekin, bakoitza dagoen tokian dagoela, baina elkarrekin norabide horretan. Esan dut, udal hitzarmenean jasotzen dela zer, guk herri eskaintzen dugu, 10.000 euro bideratzen ditugu urtero ere jardunaldi hauek antolatzeko, eta eragile bakoitzak dituen eginkizunen arabera ezberdin banatzen dena. Kasu honetan, UEuri 4.000 euro bideratzen dizkiegu, jardunaldien nolabaite antolakuntza, koordinazio hori eta matrikulazioen gestioa, aspektu teknikoak eta barrak bideratu izateko, eta gainerakoa 6.000 euro Jakinentzat, Jakin Fundazioentzat, jardunaldi hauen inguruko gaiak proposatu, gogoetatu, zuzendu, dinamizatu, eta baitaren eusket importantea, eskotan gero jardunaldien ostean ere ateratzen den lan monografiko hori, jardunaldien inguruan, benetan hor elkarrekin aritzen eta egiten diren proposamen horiek, ere nolabait bildua geratu daitezen, eta uste dira badamazkigula monografiko batzuk, uste duren aprentxorrekoa lanak elkarri berko genituzkela ikusteko benetan hor pilatzen den ezagutza batekoa izan den, eta nola ezagutza hori transferitzeko eta zabaltzeko egiten den lana, eta horretik ere gore ipatu nahi nun, esolik jardunaldiak bera, baizik eta jardunaldien ostean ere ateratzen den publikazio hori. Eta hortengo publikazio horrek, zer jasoko duen, baitorrek esan duen bezala, gatazkaren memoriaren gatazka, nire ustez ere, gaurkotasun handiko gai, ikusi besterik ez, munduari zenbat gatazka, eta ze importante memoriare lantzea. Memoria lantzea badelako gaurkotasuna lantzea, memoria lantzea badelako oraina lantzea, eta batez ere etorkizuna lantzea ez.
memoriaren ertz guzti horiek nor lantzen duen, zertarako lantzen den, nola lantzen den, galdera guzti horiek, galdera guzti horiek plazaratu eta galdera horiek ere erantzungo diogula jardunaldi honetan. Besteak bestetan nagusiki ere, Euskal Herrian zer gertatzen hori den hausnartzeko bide ere emango digulako, eta memoriagintzaz ikuspegi kritiko batetik aditzeaz gainera ere, uste ere, beti bezala, askorik maila akademikoan egiten diren proposamenak plazaratzeaz gainera ere, herrigintzari ere emango zaio tokia, emango zaio bide, eta horretan ere memoriari lotutako hainbat ekimen eta hainbat proiektu ezagutzeko aukerara izango dugu, eta bitartean nabarmendu nahi ere, gure herrian ere, kasu honetan, memoriaren lanketan egiten ari garen, nik esango nuke herri proiektua da, lanketa kolektibo bat delako, nagusiki kasu honetan, 36ko gerra eta gerraren ondorioek nola kolpatu zuten gure herria, nola kolpatu zuten usurbildarrak, ezagutzera emateko, aztuta geratu ez dadin eta batez ere transmisioan sakontzeko eta batez ere azpimarratuko nuke memoria antifasista bat lantzeko. Gaur egun uste ezinbestekoa dela ikuspegi horretatik ere heltzea memoriari, ikuspegi antifasista batetik heltzeko, egiten ari garen lanketa edo egiten ari garen lan hori plazaratzeko eta ezagutzera emateko aukera izango dugu eta baita ere horren bueltan antolatu duten edo osatzen ari gehan ibilaldi gidatu bat ere, eta beraz, niretzako ere bai, beti ematen dugu aukerari, herrian handik edo hemendik zertan ari garen ere erakusteko, eta beraz, guretzako ere plaza bikaina da ere, esan bezala, topagune horretan, egiten ari garen lan horren berri izateko beraz, nire aldetik hortxe, gonbita luzatzea, ekainaren 21 eta 22an, hori bezala, Usurbilen, Hartzabalen, eta gustu badezue, zuen zen, jateko.